hasiko gara laugarren saioa ados, eta laugarren saio honetan, hirudimentzioko irudiak nola sailka ditzakegu aztertuko dugu. Adibidez, tamainan fijatzen bagara, edo aurpegien forma, baita beraiek dauzkaten formak ere, edo eta erpinak batek daki. Orduan, haue dira, gorputz geometrikoak, bai? Badakizue, esfera, prisma, denetari dago. Baina nik hauek bihurtu ditut, egunean zehar ikusten ditugun gauzetan. Beraz, zuek egin barko duzuek gauza bera, hartu behar dituzue etxean dituzuen gauzak, gorputz geometrikoen formak eta sailkatu, bale? Jolastu behar duzue lehenengo. Lehenengo eta behin, fijatuko gara, tamainan ados, hemen alde honetan jarriko ditut, tamaina handiko gorputz geometrikoak eta hemen tamaina txikian. Hemen ditugu gauza asko. Adibidez, zilindroa oso handia da, kolakauarena ere bai. Beste hau, be bai. Eta prisma ere hau oso handia da, beraz alde honetan jarriko dut. Esfera hau ere oso handia da, laranja. Eta beste aldean kokatuko ditut gorputz geometriko txikienak, adibidez hemen kubo txiki bat. Kuboa jarriko dut, hemen ere beste kuboa, besteekin konparatuz txikia da. Zilindro txikiak, adibidez, begira, klarionak edo xotzak. Gaietak non jarriko genituzke, alde handian edo txikian, segun eta zelako tamaina daukaten hauek, ados? Orain, be aukeran fijatuko gara, formaren arabera sailkatuko ditugu. Adibidez, alde honetan jarriko ditugu zilindroak eta beste aldean prismak. Hori hasteko, begira, zilindroa, papera, kolakaua, ze zilindro gehiago, klarionak, bai handiak eta bai txikiak, orain fijatzen ari garen gauza bakarran da forman, ados? Hemen adibidez zilindro horiek, gaietak ere bai, eta bestaldean esan dugu prismak, zeintzu dira prisma, adibidez, kutxa hau, ipuina, gogoratu prismak laukizuzen itxura daukatela, ados? Prisma hemen, beste prisma bat, eta listo? Orain fijatuko gara aurpegien forma, bale? Gogoratu. Sailkatuko ditugu alde batean, alde guztiak lauak diren tokian, edo beste aldean, baten bat edo guztiak borobilitxura daukatena, ados? Kurbatua daukatena. Begira, adibidez, zilindronek zer? Alde bat kurbatua dauka, bale? Orduan alde honetan. Beste hauek ere gauza bera. Baina orain fijatuko gara prismetan. Alde guztiak lauak dira, ez daukate kurbaturik. Kuboak ere, alde guztiak lauak. Dadoa, ipuinak, baita ez da, laukizuzenak ditu. Eta jolas hau ere. Baina adibidez esferak, alde kurbatua dauka. Bat edo gehiago esan dugu, beraz alde honetan jarri beharko nuke. Baita mandarina ere. Ulertzen da? Orain ikusiko ditugu adibidez erpinak. Ados, alde horretan erpinik ez dauzkaten gorputz geometrikoak daude. Hemen ez da gorpinik. Ez da gaietetan, ez da kolakauan, ez da inon ere, bai? Baina aldanetan erpinak dituzten gorputzak daude. Gainera, konturatzen bazarete, guztiak, bai prismak eta bai kuboak, kasu honetan bakarrik, guztiek dauzkate 8 erpin, bai? Kutxa honek 8 ditu, jogurta ere 8 ditu, bai? Kubo forma daukanak, dadoak ere bai, baita ipuinak, eta jolas hau ere bai. Beste modu bat egon daiteke, hau egiteko adibidez, 3 erpinan eta besteak bestaldean. Segun eta ze gauzak hartzen dituzuen, sailkapenak desberdinak izan daitezke.